Kaixo ikusten-zuleok Elgetan gaude, Ferixan hasiko jaiak hastear dira eta gu festarako gogotsu gaude. Eta elgetarrak ere bai, noski, eta nola hasten dituzten jaiak Elgetan mozorrotuta eta dagoeneko kuadrilla bakoitzak prest dauka bere mozorroa. Beraiekin ibiliko gara eta brindisa ere egingo dugu jaiak borobil hasteko. Goazen! Zingoxoenetan, sutan gaudenean, edo itzalean, egun iunetan, zingoxoenetan, bizi dezagun bizitza. Zure eskutik jarraitu nahi dut, baldintzarik gabe burua galdu. Zure eskutik dena sentitu, tamaitu aurretik. Bizitza gortu. Bizitza gortu. Bizitza gortu. Elgetako raketistak lehenengoak ziztu bizian herriko plazarako bidea hartzeko, ezta? Bai, desiatzen gare, amorratzen gare, ezin itxoin. Pelota partidua jokatu biogu jaialdia dakau, eta ezin itxoin. Dana zaidare, gure jaialdian zaidare. Oso ondo, hementxe taldean etorri zarete aurkeztu, nortu zareten zuen taldekoak, raketistak, hementxe zuen frontoia ere ekarri duzu eta? Gure babesakin, dendakuekin, eta orain etorri ona, etorri. Hau da arenaza, eta hau da izenak nola die. Zu nola zea. Barrez orduan! Entrenatzen lesionatu inda. Baina seguru nago pila bat entrenatu duzuela eta prest zaudetela. Apustua egin behar baldin badugu, zuotako bakoitzaren alde, noren alde egin behar dugu? Nire alde, txikitan izanan alde, bai. Zure alde? Nik ikustea nahi dut, zuk zure alde apustua egin behar baldin badut. Hemen nola jolatzen duzun zuk raketan, erakutsiko diguzu poliki-poliki? Bai, erakutzikot. A ber, hona igo behar da, ezta? A ber, igo, ez da igo behar? Ez, baspanez. A ber, erakutsi, nola jarri behar den? Hola. Eta hanka oso garrantzitsu hankan forma, nola jartzen dan. Hola indarra emateko. Eta Elgetako jaixetara gure zirkua be aiau da, hementxen aber sartuko gara. Pospolo! Zeratan etorri zare gaurkoan Elgetara? Hau da Bilbo, ez? Bilbo. Hau Bilbo. Isa. Bai. Biuzuko soki bat. Bai. Bueno, da zuek? Ikuskizuna eskainiko duzu hemen? Bai. 3 egun. 3 egunez. Osea, Ostirala, larun bata zapatua, zelan da hemen. Igandea... Domeka? Astelena. Gaur astelena, ez? Gaur bai. Egunero. Eta kuadrilla hundixa ekarri dozula ikusten du hemen, ez dakile malabarretan eta alako gauzutara zirkuko. Malabarak, Don Martin, hau leitzakoa da, leitzakoa. Hau da Mexikokoa, hau Ondarrukoa, eta hau Azkoitxikoa. Euskal Herri daneko jentia etorri da, eskerrik asko, Pospolo, eta hemen zuek ze ikuskizun eskainiko dozue, zertan ikusiko zaituztegu Elgetan? Espektakulua itzen. Eta prest ekarri dozu espektakulu hori? Bai. Bai? Zer ringo dozu zuek? Pelote ginta gauzako. Sakontza montatu nun baino ez nintzen lotara joan erruduna izan zen bull. Mañana walking death, gau pasa fina
Txirula eta txakolina mutrikuko magdalenak ez ezkigu eskapatzen zenbatetan egon gehan kostaldean bazilatzen Fris gainean dagon after horren baten gertatu zen kotxean martxan jarri da kontrolera zuzen Zapato azule, narbaizan San Bernardo, lekillon antzaregune Ikusten du, bueno, igual jazuk esperientzia gehitxu dakotzu rugbixan edo zer? Bai, pixka gehiago, beran berriza, honik anima honean eta anima honean ingurtian, oian, nila 3 urte noia. Partidu jokatu berri, etorri zara, edo aldaketako denpora barik igual? Bai, ontxe goraztu bergaran kontra eta irabazin duteu, eta segiduan etorriga. Bueno, hori betaka hortxen botata. Gure elgetako faixa. Gaztatxoak zarete zuek, kalitatezko esnearekin, Eusko Label esnearekin egindako gaztatxoak, ez da? Bueno, elgetako esniekin indakoak. Elgetako esnearekin egindakoak zein baserritako esnearekin? Larrabilko baserritakoak. Bueno, hementxe, kuadrilan mozorrotu zarete, egin du festak estanda zuek landutako mozorroarekin eta guzti. Bai. Ipinitxugu gure orduak, eta, bueno, behintzat jazta, eta eurixetxen bada, behintzat jain da dago, eta aurrera. Txaranga doinuak ere, badaude kalean barrenak girotzen, eta mariatxiak ere, bai, musika ere izaten da, protagonista Elgetako jaietan, eta zuek musikaz beteko dituzue kaleak Elgetako jaietan. Hombre, harri dago. Bueno, mariatxiak zarete, nondik etorri zarete zuek Elgetara? Mexikotik. Bueno, eta ikusten dut, trompeta eta guzti dena presekarri duzuela, hementxe herriko plazako eszenaki toki honetan, egingo duzuezue kontzertua. Gero gauian dantzatuko. Zuentzako garrantzi handia dauka musikak jaietan. Asko, bestela ez dira gaixak. Gaur jaiak hasi, igandera arte, egongo da hemen non gozatua, nondik nora ibiliko zarete? Ba hemen plazati, tabernetan, eta gero herri bazkaritxan, eta danetik. Bueno, mariatxiak zarete zuek, zein da zuen mariatxi kantu gustokoena, badaukazue baten bat? Adelita. Adelita, nola da? Adelita se fuera con otro. Bara. Horixe. Horrutziko dugu, oraindik eztarria berotu beharra badaukazuelako. Baina gaurkoan hemen herriko plazatik ozen esan beharra dago, 1, 2, 3, Gora Elgeta! Herri kirol erakustaldiko protagonistek izerdi batzuk bota dituzte eta izerdi patxetan daude Elgetako gaztetxoak ere, izan ere puzgarri ezberdinetan gustura ari dira eta salto eta salto. Torri. Vale, jarri hemen. Torri joki. Puzgarri moderno berezi dau. Jolas bat koloriena zapaltzezula eta irazten dauna da hau da gorrixa eta ni berdia. Saltzen dauna gehiago irazitzen dau. Leia bat egingo duzu orduan, lagun arteko leia bat bion artean argia kolorea deneti dago, ez da? Bai. Zein izango da zure kolorea eta zein trikimailu egingo dituzu, zein trampa egingo dituzu zeu garaile izateko? Nire kolorea izango da urdina eta ez boste ikusten eugali hartuko ditu 2 batera. Banak hartu behar dira ero, 2 batera ezin dira hartu? Ez. Bueno, guk sekretua gordeko dizugu, ondo pasa eta ia irabazten duzun,
Bai, baina gaiztakeria txikiren bat ere bai. Bai. Zer da egin duzuen horrela isili-isili gu sekretua gordeko dugu? Petardoa bota, errebenta basuretara be. Errebenta barte petardoa bota. Orduan ze ibiliko zarete, elgetarrak hemen beldurtzen petardo horiekin. Bai. Baina zintzo, gaiztakeria handia izan gabe, ezta? Bai, kontrolatzen. Fatu, glamosio, fatio, si jajalano. Herri kiroletara gerturatzeko autua egin dugu eta bertan izan dira. Urdatxon Maguna Zelaia harria jasotzen, Irati Astondoa eta Joritz Gizazola Aizkoran eta Imanol Albizu Goikoetxea harria jasotzen ibilitakoa ere izan da erakustaldian. Servieta pillo, ez pitirik itxalutrik gainean. Pikea bai, baina sanoa, ezta? Bai, azkenean olako plazetan, beti piketan gara ez, guztetan da beti aurretik itea, baina pike sanoa, zuk izan duzu moden. Gaurkoan hemen Elgetako plazan ez dakit nola sentitu zaren, zer erakutsi nahi izan duzun erakustaldi honetan? Nire helburu aurten da, bigarren umea eukidot urtarrian, eta purtsu bete olako plazetan plazaratutea ez. Urte bete gonaz geldi eta olako plazak iziten dire ezin hobeak lehengo neurrire heltzeako. Oso gustora egiz izan, lehen kontan plazia probat hil ikusiot, ez da egiten errezakia zegoen dian, baina oso gustora. Ezkenin plazia berotu da eta plaza oso politio iruditzate. Herri moduen be asko uste date eta oso plaza politio egiz izan. Bai, hortxe bilizara zu, herritarrei animo horiek eskatzen, batero beste bixamonakin egongo zen, giroa ere sortu duzue, harria jasotzen ibili zen bat kilotako harriak, zer da gaurkoan hemen erakutsi nahi izan duzuna? Nik azkenien saiatzen azena beti 3 harrik hartzu baz, harri mota diferentiek, apur bat harri forma desberdinek eta jasotzeko hori apur bat erakusteko. Eta gero ni adibidez, herri kirola ikustot azken urtietan oso hil egon da, jentiek plazetan ezaben apresiatzen batez be gazte jentiek erotak itxi hau, eta batez be, oine gazteriz asko alimo da, crossfitetik jente asko etorriaku, gazteri asko etorriaku, eta ikustot azken aldizen herri kirola suspertzen da biela, eta gero eta gazterik eixau plazaro urbiltzen hasiela.
Aurre eta erretiratuen egunari ospatzen elgetarrak, Elgetako feria nagusiko jaien barruan gu, erretiratuen bazkarira etorri gara, ea zer kontatzen diguten. Elgetako jubilauen lehendakaritza zarela? Bai, horrela da. Eta zer antolatu duzu gaur? Gaur, urtero antolatzen dugu moduan, jubilauen bazkaria. Elgetako jubilauen bazkaria. Eta hementxe elkartu zarie, erretiratu guztiak mailan bueltan. Guztiak ez, baina nahi nuke guztiak egoti egoen ematean. Bai, urte etortzea bazkaltzea, eta gaurre, nik uste kuarrelia ona juntatu behar, da ambiente harraki, hameka frutagat, da ezala da, lokotzea gaten da behar. Zein izan da menua? Menua, lehenko esparra batzuk, urde azpikua, salada bat, entrekota bat, eta oin, hemen dagozu biztan, zergaten gauden. Postria, ez da? Orduan bapo beteta, ongo zarie? Bai, goizetik hasita, ondo esan da, atzotik hasita, ia betetzen. Atzo, azezen jaiek, eta, bueno, uste eta ambiente ona dagoela, koharrilean, eta obio ezilegela topa, eta beste urte bete gaten, segi holazen. Bueno, hementxe gauz nereakin eta postria hortxe ikutu barik, zen moduz doia bazkaixa? Ondo, oso ondo. Ondo hemen lagunekin inguratuta? Bai, danok, herrikuaga, eta batzuk kanpotarrape bai, baina danetik. Kanpotarrak, herrikuak, bueno, danok dotore, zauze, zan dozkue, jarten dozuela, armaixon dakotzuen prendarik politxena. Egun ontarako. Parian tokatzen dara. Parian tokatzen dana? Ni bai. Hori herriko gaztienek ez dozkue esan dozkue elegante torten zaiela. Je ba. Ostia, kapia eta txupitua, datorrena, kopa nahi duena, kopa. Dotore zauze, eta ze asmo atzalderako? Atzalderako, datorre mutil bat soinua jotera. Etxera, txintxo? Bai. Bai, seguru? Bai. Esan dozkue hemen, akordoien bat eta dantza behingo zuela, gero? Hemen, ez dakit, igual egonkoa. Bueno, igual etxeretzaren fango, Ni ez nahi dantzarexa, Igual ez. Gero hori gero ikusibiko da. Hombre, Arek itxen da bedantzare. Bai? Bai. Eta zuk ez dutazu jarraituko? Igual ez. Zakit.
tokitan, ardurarik gabe gebiltzan, lagunekin gure herrian, egunero nora ezian. Benbostetan jolas parkian, ontxosnako holtza gainean, zelako sortian eria, betikuekin jarraitzia. Bueno, zuen txandaia paella hartzeko heldu da, zer espero dozu, ze zapore espero dozu etopetia? Pues urtero modukoa, superona. Bai, gozua goten da ordua. Bai. Esango zaubien merezi dauela etortzia Elgetako jaixetako paella jatera. Bai. Baina bizi behar dela, baina betitzuriko gara, zoriontsu garen lekura, mendi puntako iluna barak, zapatu bakoitzeko paradak, onenetan, txarrenetan. Mendi puntako iluna barak, zapatu bakoitzeko paradak, onenetan, txarrenetan, bizitzari eskera. Zuek, paellako osagai bat izango bazitzien, ze izango zitzien? Zela? Paellako osagai bat izango bazitzen, ze izetia gustauko jatzen? Bai, langostinuako. Langostinua, txampixako bai. Eta zuk? Ba, oiazkoa igual. Zabestu arte, begiratu segundu artez, lagunak zure ondoan daude, kontzertua amaitu arte, azken arrezartu arte. Bueno, ikusten dugu koroa eta guzti etorri zarela, zu gaurko Bazkariko erregia izango zarezta. Asmuda, enai Don Juan Carlos, baina bai. Bai, bentsat girona bermatuko zu ezta? Bai, ona, aminte ona. Bai, zuk uste duzu hemen jendia gainera prest etorri dela ondo pasatzeko, janarixaz disfrutatzeko eta egongo dan giruaz gozatzeko? Bai, da guztua eta ikusten da ambientia kristona hola, goixian be ambientea erre onda, erraldoiekin, dulzaineruekin, dantzarixekin, da postekua. Gaztai postu bat daukotzu, ze gaztai variedade desberdin eskaintzen duzu gaurkoan? Dakat gaztai erdi izena, legurtekuek, aurtenguek, gaztai diazabal, da gero dakat erdi eta behian astuta, eta behiena. Eta zein esango zeuke dala oingoz, jendia jarreta geixen deitxu dotzena, edo jendia ze gaztaigatik gerturatu da geixen honi arte? Beti gehiena saltzen deuna erdi gazta sarra. Elgetan zuk uste duzu badauela gaztai zaletasun hori, edo bintzat badala produktu bat arrakasta ukitzen dauena urtez urte? Bai, urte pila gabila, hemen etortzen da, sauna geha eta ondo. Hemen ikusten duzen bezala, badauko alde batetik errezinazko produktuak, eta gu izan dagoena azkenean da nahazketa bat errezina eta eguran artean. Orduan, errezina gogortze puntu hortan lortzen duguna da elkartzia egurrakin gehien bat. Eta bueno, dauko aldaretik sukalderako tablak, ez dakit, dauko golako beste batzuk. Gero bai, nahazten ditugu, ez dakit, itxaso antzerako, bueno, itxaso antzera
lortzea nahi dugun produktu bat, da, eta hola pixkat ezberdinak eta denak eskuzindakoak. Karroiak prestatzen ez dakit zer nahi dudanik. Zuke bai zure postutxua hementxe daukotu, ze produktu eskaintzen dotzazu gaur elgetarrei? Bueno, eskaintzen dotziet kosmetika naturala eta kandela naturalak. Eta produktu hauek danak, zuk indakuak edo bai, ez da, etxekuak dira? Bai, hori da, nik indakuak, nire tailertsuan indakuak eta bai, naturalak. Eta ikusten duzu hemen elgetarrek eskertzen daubiela olako postutxo bat eukitzia, gerturatzen diela behintzat interesakin? Bai, beti hurbiltzen da norbait, azkenian eukitzie variedade bat postuena, eskertzen da. Garagardo artisauakin daramatzago ja 7 urte eta gaur probatzeko kaineroan bertan bi variedade desberdinak jarri ditugu eta gero etxera eramateko beste hainbat. Eta zer moduzko harrera ikusten duzu hemen elgetan, elgetarrak prest dauzela produktu berrixak probatzeko eta erosteko eta? Bai, pixkanaka animatzen doiaz. Azken batean geube ja urtetxo batzuk dara mauz, ezagutzen gaitzituztea putxo bape bai, eta orduan bada jendia probatzera animadu dana, eta gero hortik gustuko izan da ikusita, jarraitzen duna hortik behintzat. Bueno, hemen ikusten dugu krema eta pomada mordo bat ekarri dozuela. Ze variedade desberdin daukotzu hemen txe? Bueno, daukat nasalerako infekzio, kalendula, bai barizek, erredurak, umean ipurdirako, gero intxusa, herpesak eta, bueno, arazo desberdinetako. Gero daukat artikulazio eta muskularrentzat, vaporuz edo katarroen kasuetan, gilar eta buruko minetzak, gero daukat eguzkitako babeslea, hidratantzaile arpegirako, espainetakoa eta guztia produktu naturalekin inda, ezta? Sendabelarrekin eta hori da. Inguruan biltzen ditut landareak, aurten euriagatik humedade gehiekin, baino eta gero hori da. Oliotan eta argizari pixkat. Eta hor ikusten dugu bai, sendabelarren ikastaroak bai eskaintzen dozuela. Nola funtzionatzen dago ikastaro horrek edo zer da ikastaro horreitzan egiten dana? Bueno, pasiatzen ibiltzegea, toki ezea, lehorrea eta ikusi nun jaso zertarako diran landareak. Eta gero etxera jonda ukenduak, olioak eta argizai tinturak eta produktu desberdinak egiten ditugu. Produktu desberdinak ikusten dugu, ze desberdintasun dau, txorixua saltzetik edo madalenak saltze aldera? Bueno, txorixuak izan da produktu estrella, izan lehike, hemen dauko karate gisa dauko atxabaltan, eta, zerri izan biziga, eta etxeko animalizekin itzen dugu txorixuak eta hori, eta, hemen ikuste duzu, txorixuak, txistorrak, eta gero madalenak bai, etxekoak. Jendea etorri da tiro etxo, eta gure dauen niz neukan pastel basko da gaztaizkoa da jendea oso ondo portau da asko salbin da hori, bai. Bueno, hori orduan seinale hona, ez da? Aurretik hemen egondakoa zitzen ja, ala lehenen urtia? Bai, adaroat urti asko etorten, urti asko daroat, bai. Eta orduan jendiak ja ezagutzen zauen eta bazekien ze produktu erosi? Hori bai, pastela bai ezagutzen zauen, bai, da etorri da gehiena tiro etxo, bai. Orduan, urren gurtietara begira, seguru, bueltatzeko zu prest? Bai, seguramente, baietz. Vamos, 100%.